Sierra de Árcena. Desde San Martín de Don, cerca del Sabrón, haremos las siguientes cimas: La Lunada, de 1268 metros; Risco de Mojón Acuchillado, de 1341 metros; Cueto, de 1362 metros. Luego en la bajada encontraremos la ermita de San Francisco de Asís, de los Camineros, y vuelta a San Martín de Don. Bakiban izkio, neria izango zen, ez zuen alde egingo. Egoak bakiban izkio, neria izango zen, ez zuen alde egingo. Gainan honela, etzen gehiago txoria izango, baina honela, etzen gehiago txoria izango, eta nik txoria nuen maite, eta nik txoria nuen maite. Bakiban izkio, neria izango zen, ez zuen alde egingo. Egoak bakiban izkio,
banizkio, neria izango zen, ez zuen alde egingo. Egoak ebaki